Ni hasi nintzen rapeatzen 12 urtekin, oso gazte, ez egon interneterik, denak mutilak eta ni hor bakarrik. Nola egiten genuen rapa. Badakit hau prekaritate guztia zela, baina holan ikasi ez gero edozein instrumentaletan sartzen zarete. Ni ikasi dut txaloka rapeatzen. Raparen doinua errepikatzen denez behin eta berriro, batzuek txaloak ematen genituen eta beste batzuk rapeatu. Zorionez gauzak aldatu dira, orain sartzen zarete interneten eta jartzen duzu instrumental rap, ateratzen dira 5 milioi. Bai? Baina ni aukera hori ez nuen izan eta superbibentzia egin genuen. Orduan, ni demostratu nahi dizuet nola ikasen nuen ni rapeatzea. Zuek, doinua egingo didazue eta ni rapeatuko dizuet. Zein da raparen doinua? Beti berdina da? Ez, eta zein izan malda? Raparen doinua beti berdina da. Eta da, bombo, kutsa, bombo, kutsa, hauxe. Pum, pum, pa, ongi etorriak rapera. Bai? Zergatik pentsatzen duzue doinuak ezberdinak direla? Gu melodia jartzen diolako. Edo piano bat, edo gitarra bat, orduan instrumental aldatzen da. Bai? Baina rapa egiteko, bombo kutsa horiek behar ditugu bai ala bai. Bestela izango da trapa, izango da drilla, dena delakoa. Rapa izateko, bombo kutsa, bombo kutsa. Ez duzu rapa euskaraz entzun inoiz, ez? Ez. Wow. Vale. Doinua hauze da. Pum pum pa ez da esaten, bakarrik txaloak. Pum pum pa, ez dauka besterik, baina ezin zarete galdu. Bai? Dena superondo aterako da, lasai. Orduan, bai ez dauka besterik, dira lau txalo ematia. Bai? Ja begiratzen didazue, ja basu. Orduan, errepikatzen dut, ni hasiko naz, ni bakarrik, bai? Ni hasten naizenean txaloka, zuek nirekin. Hau sartzen geha, Badakit goiz dela, baina pizka bat holan, bai? Venga, da. Tiraka da denokito taia, labazu bueltan dau, zer esan bihar, betiko kontuak, betiko historioak, mingainak erretazutan dauka todola, erregea jake nire zake, jolasean drama, berriak dira tramak, poltsikuan, persona ezberdin taulan eta ispiluan, batean basati bestean beti, erregina, buruzikina, painezina, zulo berdina, purtu ezina, jotake burbuina izu, bosta zola ja, nekauta, nazkauta, ormen kontra bultzaka, dena zanda dago hitzak daude soberan da, tiraka da denokalakan, bizitzak rakan, lokatze zuetetan, baina honemen, bigarren aukera, talka zuzen, zurarte dira, eta zitzegin zure bizitzaz, ezaitik bihar anian nau da, denbora aurrera doa, zein da zein, azaldu nizun behin, argi eta ozen, zein da zelantza, jotake martxak, kontuta tanta, berratore kaitza irautza galanta, haundezan da, bagoaz etzaien kontra, ematu manzarta, beti kalean aurkituko nauzu dantzan, bueno, ez gara galdu. Ni holan ikasi nuen rapeatzea, badakiz prekarietate guztia zela, baina ez egon beste aukerarik. Bai, gero orain sartzen zara hor, eta denetarik bilatu alduzue eta denetarik egin. Bai, euskeraz egiten duzu hemendik kanpo, eta hemen ez da. Ez hartu zarete guztiak erderaz hitz egiten. Norbaitek etxean euskeraz egiten dau? Batzuetan. Badakizue ni gaztean nintzenean zuen adinaekin gorroto nuen euskera. Ni izaten nuen zertarako ikasi behar den nik hau. Nire gurasoak ez dakite euskeraz, nire aitaku batarra da, nire mamingua, baina ez dakite euskeraz, Etxebarrin ezen euskeraz hitz egiten, eta rapa garai hortan euskeraz egitea, nire koina. Kanpotik zetorren musika hori nola egingo zen euskeraz. Ikastetxean ikasi nun, baina gero egonaz 15 urte euskeraz hitz egin gabe. Zer gertatzen da 15 urtetan ez baduzu euskeraz egiten? Badakizue maite duzuen taula hori nor. Ni supera astutan eukan. Eta nire lehenengo diskoak, erderaz dira, beti rapeatu dut erderaz, eta batian adin batekin esan nuen eixu. Ni banekien euskeraz, agian munduari demostratu behar diot emakumeak bebai daukagula posible euskeraz rapeatzea. Niretzako kriston erronka, ze jarraitzen dut erderaz pentsatzen, eta iztegi zabalagoa dauket erderaz euskeraz baino. Baina alata guztiz, esan nuen, egingo dugu. 2016an
kaleratu nuen diska bat euskera hutsean, ze oraindik ez zegoen diska bat emakume batena euskeraz rapeatzen, berez ez da beste bat atera, eta hortik aurrera jarraitzen dut bizkuntzetan rapeatzen, niretzako garrantzitsua da, eta esango diazu, rapeatzen euskeraz, ez arete Euskal Herritik ateratzen. Pasaden asteburuan egon gara Alemanian, pasaden urtean egon ginen Kolonbian, biran, aurrekoan egon ginen Mexikon, eta pandemian baino lehen egon ginen Tailandian eta Vietnamen. Vietnamitak ez idaten ulertzen, baina ni haiei ez da. Eta badakit musika pillo entzuten duzuela letra ulertu gabe. Ni izaten diatean, basu, rapeatu erderaz, euskeraz dugu ulertzen. Aizue, daramazue, ingelesez, entzuten musika, itzulpen egin gabe, ez dakit zenbat. Baina euskeraz denez da, nire esaten badidate, duela 30 urte, nire bizitza euskeraz egingo nuela, baina bizitza buelta pillo ematen ditu, ez dut nahi euskaldun petu-petoa izartea, hanka sartzen dugu. Baina beti pentsatu dut hizkuntza bat ikasten dela lotxa eta beldurrak entzen. Bai? Eta badakit kostatzen zaizuela pillo ni hor egon naiz be bai, baina euskeraz bizi pizka bat mese. Ni bapatean nago kontzertu bat ikusten, gonbidatzen didate holtzara eta hartzen dut instrumentala erditik. Hemen. No sartu behar naz? Bale, eta hori non da? Hemen. Zergatik, behitu. Bombo, kutxa, bombo, bombo, kutxa, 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 bombo, kutxa. Holan instrumental guztiak. Beti sartu behar gara lehenengo bomboan bai ala bai. Ez bagara sartzen hor, deskonpaz. Beti lehenengo bomboan. Bai? Bombo kutxa, bombo bombo kutxa, bombo kutxa, bombo bombo kutxa. Hola, instrumental guztiak. Bai? Ni erakutsi nahi dizuet nola ikasi nuen ni rapeatzea, eta erakutsi nahi dizuet nola rapeatzen den instrumental baten gainean. Bai? Zuek nire estribilloa izango zaete. Ja beldurtu zaete. Ni esango dut arnaz hartuz, bai? Eta zuek bueltan esan behar diazue tipitapa, korrika ez, que os veo. Bakarrik tipitapa, super erraza, bai? Baina saiatuko gara holan akapelan egiten eta gero saiatuko gara instrumentalean sartzen. Ni esango dut, arnaz hartuz eta zuek tipitapa, erraza, bai? Probatuko dugu. Esango dut, arnaza hartuz, tipitapa, arnaza hartuz, egunon, flow portu, osea, oiukatu pizka bat, bai? Bombo kutxa. Bai, baina non dago hori, instrumentalean? Eta non dago? Hemen, eta ez bada hor? Eta zein da? Eta ez bada hor? Vale. Bestela? Zerbait ikasi dugu. Nire bideak martxan, nire pausuak zaintzen. Tipitapa, gero aldea prestatzen, zeintzuk nire alde. Zenbat lapurtalde, non gelditu ziren hainbat okita lurralde. Zenbat kalte, zenbat esate, zenbat ideia gelditzen diren barne. Momentua hause oiukatu indarrez, eutxi, egurre, piztuak elarre, arnaza hartuz. Arnaza hartuz. Arnaza hartuz. Tipitipita. Traka matraka, etapa berria da tala, basoak eta upaka beti emakumezko rapan, bombo kutsak lapan, itxekin dantzaka, nondik nora, Euskal Herria mapan, goiti bera aldapan gora bera, bilatu, asmatu, zein den zure jarrera, hau nire aukera, beti segi aurrera, kilometroak bota eta jadaz daunekea, guztiok batera, apurtu kateak, zabaldu legea gurindarra da bidea, beldurra astuta baizea, ideiak batuta bago azkalera. Arnaza hartuz. Arnaza hartuz. Arnaza hartuz. Tipitipita.
Ipar horratza dantzan jarraitzen dugu saltzan, poliki aurre egiten gara hilatzak, hitzak, gaitzak astinduz, hautsak, kanporatuz nahi, ez ditugun gauzak, altza erratza, bota gatza, zorginak dauz, beti nire zaintzan akatzak, zalantzak, lokatzak, iratza, alde mendik kanpora, jo eta altza arnaza hartoz. Arnaza hartoz. Arnaza hartoz. Tipi-tipita. Tipi-tipita. Arnaza hartoz. Arnaza hartoz. Tipi-tipita. Gaztean nintzenean, usten zuten mikroa, kontzertuak eta gero, eta nahi zuena, mikro irekia, nahi zuena, igual zen rapeatzea, Nikolan jartzen nintzen, lehenengo ematen ziaten mikroa, hau pai ez nuen kola egin behar, baina jartzen ziaten mikroa holan, aber zer dakizu egiten. Haien artean ez zuten egiten, baina ni emakume behar nintzen, eta ni demostratu behar nuen rapeatzen ekiela. 30 urte pasadia, eta oraindik igotzen azoltzara, eta aixu emakume bat da, beste ostia egiten duen. Emakume bat izateko duzu sartu egiten. Eta beste gunean gertatu zitzaidan gauza bat, ze katakorrak egin zian, etorri zen tipo bat, adin batekin, soinutik teknikari bat, eta zen zian, zuzu ez duzu pentsatu argaltzea jarraitzaile gehiago izateko? Ba ez motel. Ez. Nire taldean dauden gizonei, galdera horiek ez diete egiten, eta ni baino asko handiagoak dira, baina ez da zer gertatzen, baina zu emakume bat zarenez, ez izan behar zara superperfeta, superpolita, ahotsa izan behar dezu, bueno, kristona, nik kalean ikasi dut rapa egiten, bai? Eta niretzako garrantzitsua da, nire mesua nire irudia baino, niretzako, bai? Orduan, badakit emakume bat oholtza igotzen denean epaiketa bat egongo dela bai, ala bai, holan da, baina ni gizon bat izango bani, gauzak super ezberdinak rapa egingo nuke be bai, baina super ezberdinak izango litzateke. Ni dauka rapera itxura? Bai. Ja ez. Bai? Osa, zuek ikusten hau zuek aletik eta izango zenukete Euskal Herriko txapelduna naizela? Hombre, ez, pero... Zein da zuentzako rapero edo rapera baten itxura, estereotipua? Esto me encanta. No sé, o sea, ni como con... Kresta? O sea, bakoitzak Zer raperoak ikusi dituzuzuk? Daude, Zein da? como con collares y anillos. Urrezko kateako lan handia. Vale. Gehiago? Arropa zabala, txanoa, atxera, edo aldo batean. Eta bizera horrela. Vale. Ez que agian nire agrina bat daukat, baina nire irudia da normalean tipo beltz bat kriston kotxearekin, baina kotxea utzi diote bideoklipa grabatzeko, urrezko kateak, drogetan sartutako tipo bat, noski supermakarra, jau, zeniertzen naiz lekutara eta aizu, que viene la rapera, eta holan egiten diate. Ni ez no, kaletiko lankaixo bat, zuen egunon, ez dakit, baina daukagu buruan, ez, arropa superzabalak, ez dakit zer, eta non daude hor emakumeak, kriston piboia, superperfekta, superpolita, erdi bilusik, kotxearen gainean, ipurdia mugitzen. Hori da, saldu diguten estereotipoa eta erosi dugu. Bai, punkean, txupa de koro eta kresta, rapean, jau. Gauzak ez dia holan, bai, nik ez daukat tipo bat hor kriston kotxearekin itxoiten, nire kotxearekin etorri naz eta kostatu zait aparkatzea ez dakizen bat, eta emakume bat naz, igotzen naz oholtzara rapa egitea, ez ipurdia mugitzea erdi bilusik kotxe baten gainean. Orduan, estereotipoak daude? Bai, zuntxitu egin behar dira, bai, kontatu aldizuet hor poltsoan daukadala pistola bat eta kartzelan egon naizela, baina ez da ia. Bai, nik kartzelara noa, baina tailerrak ematera presokin eta jazta. Bai, niretzako oso garrantzitsua da. Osa, nire bizitzan gertatzen diren gauzetaz hitz egiten dut, bai, ez zait gustatzen hitz egitea ezagutzen ditudan gaietaz. Asko hitz egiten dut askatasunaren inguruan, pentsatzen dudalako mundu guztia aski izan behar dela bere bizitzan egiteko nahi duena bere buruarekin, bai, baina holan, eta emakumean paperean tokatu zaidalako eta badaki zer den emakume bat izatea rapa egiten Euskal Herrian, erraza esen izango. Bai, ni dirua irabazteko, reggaeton jarderaz egingo nuke, niretzako super erraza, bai, eta dirua irabaztea, baina ez da nire movida, ni rapa egin nahi dut euskeraz, eta munduari demostratu, bai, existitzen garela eta holan posible dela. Ez dakit noiz, baina berriro topatuko gea, kontzertu batean baldin bada asko sobeto, euskeraz bizi pizka bat, badakit kostatzen zaizuela, baina bizitza buelta pilo bat ematen ditu,
eta nire aldetik eskerrik asko, disfrutau, gozatu, eta ikusiko gea. Así que, hoxe.